Lehen esan duzu Larrabizker mendia, ez da? Bai. Hemen ingerun mendin zeintzuk dire dauzen olan menditzuk edo... Balbandero mendide, hau mintxe da, bordilera, birren azten da, Trauke barria hoxetan dugu. Trauke resistia Santa Marine pasartean. Eta gero, hau hemen da, beste mendida, hemen da Bilbora antza, boazera berton lehenengo, Judegu. Judegu. Judegu, bai. Eta gi hau? Berreagaz, bakizu hori Bilbeina da, horreko berreagaz da. Hemen parakeko erikaria hau, egile, buelta hori duzti, eta Larrabizkerra, eta zauzu. Larrabizker zein da? Larrabizkerra, hauxe, unko zera, zuko boto sortzeko. Gabizantzako zela, Bai. lehenengo, hiek ere zelan dagoen. Bai. Pisinetatik ensegida datorrena. Horixe da Larrabizker. Horixe da Larrabizker. Ointzaletak eta intze da oso horrez da. Bai.